Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi edo be esan da, Gabon gaur urriak 31 da, gau beltza ospatzeko eguna edo Euskal Herritik kanpo bazaudete Halloween, Samhain, Noche de Muertos edo bitakon besteak beste. Gaur zauden lekuan zaudela kontuz mamuekin. Eta nahi baduzu batu festara, biurrikerien jaia da, gau beltza, iluntasun baliatuz, beldurra eman eta jasotzekoa, beraz hemendoa proposamen bat. Etxean ditugun trapu zein arropa zarrekin jantzi, aurpegi estali edo margotu eta kalera atera. Edo hasi kantuan, neguko jaien ezaugarria dira eske errondak, zagunak zaizkigu gabonetakoak, santagedakoak edo inauterietan egiten direnak, beraz, hasi kantuan eta eskatu gaztainak, janaria, goxokiak edo dena delakoa bizilagunei. Gaztaina batzuk ze goxo gorentxe. Eta bai, batzuk esango duzue, zergatik eginda azken urteetan hain ospetsua gau beltza? Jaiak euskaratik eta euskaraz antolatu eta bizitzearen garrantziaz jabetuta, berreskuratzeko bidea abiatu zuelako euskaltzaleen topaguneak. Eta horren emaitza da gaur ospatuko dugun gau beltza edo arimen gaua. Baina aspalditik existitzen da gau hau Euskal Herrian. Testigantza ugari topatu ditugu sarean. Adibidez, honako hauek. Animen egunian, oitura zarrazan Eibarren, janda eran tabernan eikia moskortu arte. Baita kaleko neskamutiak alkarregaz baserrixetan gaztaina herriek jatia, Eibarren jasoa. Santu guztien inguruko gauren batetan, herriko gaztetxoak alde batetik bestera ibiltzen omen ziren jendea beldurtzen. Egun batzuk lehenago inguruko baratzetan kalabazak lapurtzen zituzten, gero ustu eta barruan kandelak sartzeko. Hau mutrikun jasoa. Andoainen kontatzen dute soroan arbizomorroak jartzen zituztela, txoriak soroan jaten ez ibiltzeko eta batzuetan arbi haietako batzuk hartu eta adarra jotzen ibiltzen zirela. Amasan diote, kalabazaren barruan kandela sartu eta ipintzen zirela kanpandorreko bidean eskaileretan. Bai, zue, linternak ekarri ditut, argiak itzali eta hasiko gara beldurrezko istoriok kontatzen. Oh. Beltza da gaua, deno kandelak piztu gaztainak erre, ta kalabaza gustu izarak jantzi, mamuzarrak berpiztu. Beltza da gaua, deno kandelak piztu gaztainak erre, ta kalabaza gustu izarak jantzi, mamuzarrak berpiztu. Katu beltza ari da miautan. Kondaira asko kontatu ohi dira gau beltza edo Halloween gauetan, baina batzuetan errealitateak fikzioa gainditzen du. Begira, honek pelikula bat dirudi, baina benetan gertatu zen. Gaurko egunez, 1973ko urriaren 31an, helikoptero batean egin zuten ihes Irako 3 presok Dublingo Munjoi espetxetik. Plana ederki atera zitzaion irari, helikoptero bat alokatu zuten gidari eta guzti, argazkilariak zirela eta hiriari airetik argazkiak atera nahi zizkietela esanez, baina baina airean zirela pilotua behartu zuten Muntiko patioan lurartzera. Hasieran guardiak ez zuten zirkinik egin, defentsa ministroa zelakoan. Presoek guardiak inguratu zituztela ikustean berandu zen. Muturren aurrean egin zieten ihes, Irlandako Errepublikako gobernua lotxagarri utzi zuen iesaldiak. Bueno, abesti bat ere eskaini zioten gertakariari The Helicopter Song izena duena. And it's over the city. Three men are missing. I heard the water cry. Sure, it must have been a bird that flew into the prison. One of these new ministers says the water in the joy.
Early one morning as the branchmen they were sleeping, a little helicopter flew across the sky, down into the yard where some prisoners were walking. Tira eta mutiko gazte bat diktadore handi bat erailtzen saiatu zenekoa, zer diozue hori ere bada beldurrezko pelikula bat egiteko modukoa. Gaurko egunez, duela 98 urte, Anteo Zamboni, gazte anarkista, 15 urtekoa, Benito Mussolini Italiako diktadore fascista hiltzen saiatu zen Bolonian. Erromako martxaren urteurrenaren ospakizunetan, jendartetik Mussoliniren gana hurbildu eta tiro egin zion. Utxe egin zuen ordea, eta jarraitzaile fascistek hilarte jipoitu zuten. Gaztea identifikatu eta harrapatu zuena Carlo Alberto Pasolini izan zen. Oso ezaguna den Pier Paolo Pasolini, idazle eta zuzendariaren aita. Atentatuaren ondoren, gaztearen aitari eta izebari espetxe zigorra ezarri zieten. Gaztearen erabakian eragina izatea egotzita. Boloniako kale batek anarkista gaztearen izena darama gaur egun. Mura Anteo Zamboni bidea. Bertan daude hiriko unibertsitate fakultate gehienak. Dicendo in giro che odio il mio lavoro, non sa con quanto amore mi dedico al tritolo, è quasi indipendente, ancora poche ore, poi gli darò la voce, il detonatore. Il mio Pinocchio fragile, parente artigianale, di ordigni costruiti su scala industriale, di me non farà mai un cavaliere del lavoro. Io son d'un'altra razza, son bombarolo. Nel scendere le scale ci metto più attenzione, sarebbe imperdonabile giustiziarmi sul portone, proprio nel giorno in cui la decisione è mia sulla condanna a morte o l'amnistia. Per strada tante facce non hanno un bel colore. Mai, Pier Paolo Pasolini aipatu duzunez, nik beste italiar zuzendari bat aipatuko dizuet. Federico Fellini gaurko egunez hiltzen 1983an. Italiar zinema zuzendari, gidoilari, komikilari, aktore eta idazle izan zen. 20. mendean ospe handienetakoa izan zuenetako bat. Federico, cosa fai? Aizue, galdera bat. King Kong beldurrezko pelikula konsideratu daiteke? Agian bai. A ber, gaurko egunez jaio zen Peter Robert Jackson, Zelanda berriko zinema zuzendaria. King Kongen 2005ko bertsioa zuzendu zuena. Hala ere ezagunagoa da, J.R.R. Tolkienen eraztunen jauna izeneko eleberrian oinarritutako filmak egitegatik. Eta mai Titanic, beldurrezkoa da? Bai, nik uste jende askok itxasontziankiko trauma garatu zuela pelikula ikusi ostean. Bada, gaurko egunez, estrenatu zen, 1987an. Wow. Titanic. I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe. Ez dakit norbaitek irratia piztu badu beldurrezko giroan murgiltzeko, esango nuke gurekin jai duela Titaniken doinuak, honek ez du beldurrik ematen. Nik ez dizut gezurrik esango. Nahikoa beldur sentitu dut aste honetan, Iñigo Errejón, Gerard Depardieu, Eduard Cortés, Valentziako Hondamendia. Bai, beldurtzeko arrazoi ugari izaten ditugu egunero. Beraz, etorri gurera ongi pasatzera, sekulako gonbidaktuak ditugu. Bottles, you know how to ball, I know Aristotle. Brand new, full throttle. Touch me while your bros play Grand Theft Auto. It's true, swear, scouts, honor. You know what she wanted and boy, you got her. Brand new, full throttle. You already know, babe. I feel like living in the middle. Adibidez, Maia Beitia gure filosofari maitea etorriko zaigu, hausnartzeko gai ugari ekarriko ditu. Eta Arkakuxu ere gurean izango dugu eta Ire Maia ere batuko zaigu bere tarte gustokonetako bat gozatzera. Gau beltza eta beste hainbat kontu ekarriko dizkigu Iruñerritik gurera. Eta Maia Elizagoien kontalariarekin ipuingarria izango da jaialdiaren 4. ediziori buruz hitz egingo dugu. Piztu kandelak, ustu kalabazak eta prestatu ahotsak. Arimen gaua gainean dugu.
mozorrotu, kantatu, kontatu eta ohiturek dioten bezala eman diezegon pixkanaka ongietorria neguari. Urriak 31 ditu entzule eta osteguna da Gau Beltza badator. Zuekin Jaun Andreok Mai Gorostiaga pozu egunon, Mai? Egunon edo egun txar. Ui, txiko. Horrela jartzen bazara. Goiuri Zeizarandi, egunon! Feliz Halloween, grupo, soy Vanessa. Nio gaizki izan dezu? Howelin. Hola, bai. Jingulin. Eire Maia Manterola, egunon! Feliz. No san, feliz. Jebolin. Grupo Vanessa, soy Howelin. Jaulin. Eta Jauelen ju, ondo? Well. No. Entzuleok izketan edo desbariatzen ari zaizuen hau Inigo Asensio Ulurbide, bai, asteak asteko azkena du guretzat, eta nabari da gure aldartean. Tira, goizak 10 eta 18 minutu ditu, bigarren kafeak 800 eta 52garrena, naiz eta goiurik 5 janduen eta 82 jartzen duen hor, zuela sai, 852garrena dela gaur. Zegosea. Urriak gaur 31 ditu, urriare amaitzen da, eta ni ohikoa ez den ordenagailu batekin nabil, eta herramienta batzuk falta zaizkit, baina dena ondo. Esandakoa, ongietorri, 2 ordu dauzkagu aurretik, zuekin bat egiten saiatzeko eta gustora pasatzeko, ongietorri. Argia eskuratzen saiatzen naiz, gaua baino lehen. Trebezia falta ote zain, balda inoren zain. Baztu zeitar nasten, badator gauaren utxunea, ilargiaren arrastoa. Baztu zaio arnasten, banatorkizu ama, nekatuta etxera. Aholku bila oraingoa, ta zer modu zauden. Eta egunero bezala guk maite duten tartearekin abiatzen dugu bigarren kafea, naiz eta azken aldian maite duten tarteak maite ez dudan edo gorroto dudanaren tarteare, badirudien, baina saiatuko gara, bueno, ni behintzat saiatuko naiz baikortasunetik heltzen egun ilun hauei, Gau Beltza baino aste beltza darama gurean edo aste beltzak. Baina tira, Mai Gorostiaga pozo, zein da zure maite duta, konteos? Maite duta, bai, noski, ni beti saiatzen nahi bai maite dut bat ekartzen, eta ez dakit, leno aipatu duzu, negu hasiera, Gau Beltza edo Samhain edo zakit como ziklo aldaketa datorrela edo zerbait mugitzen ari dela, eta nire inguruan sentitzen de sensazio hori, proiektu berrik, transizio moduan diren egun hauek, gauza berria datoztelako eta horrelako gauzak. Eta bada adibide bat, nire klaun ikasleekin, azken ensaioetan, azken egunetan, hasi dira ja izena jartzen bere klaunari, hasi dira, bere jantzik, bere fisiko, jartzen, pixkanaka pertsona jaiotzen ari dira, eta izugarri maite dute etapa hau, nun oraindik ez daude finkatuta, baina prozesuan daude, evoluzioan, eta izugarri maite ditut barrelako transizio evolutiboak. Ze ona. Eire Maia Manterola.
Zein da zure maite duta? Maite duta da gaur bai. Yeah! Podcast bat da. Bueno, gaurko giroan murgilduta. Ni oso, nire inguruak badaki oso pertsona adiktua naizela true crime-ai. Bueno, etengabe kontsumitzet, eta podcast hau da Kriminopatia izeneko podcast bat, Klara Tiskarrek iteu podcasta, eta bueno, badia true crime kasuak kontatzen ditu, eta asko gustatzen zait, asko, ez dakit lasaitu diten, ez dut uste hori denekan itzan. Bueno, hemen uste dut, egin dituztela hainbat ikerketa soziologiko, edo horretan ari direla, emakume hoi gehiago erakartzen gaituelako horrelako eduki batek, ez? True crimeak eta badaude hainbat hipotesi bat esaten du dena agian gustatzen zaigula entzutea gizonak zer egiteko gai diren prest egoteko. Wow. Gustatzen zaigula entzutea nola Alemanian gizon batek bere alaba baituta eukiduen 24 urtez bere sotoan, gure buruak prestatu egin nahi duelako noizbait hori gertatuko balitzaigu. Hori da teorietako bat, baina egia da nik behin Nerea Barjola idazle eta ikerlari feministari galdetu niola honen inguruan, eta esan zidala berak ez duela hain garbi ea egia den emakumeoi gizonoi baino gehiago gustatzen zaizkigula true crimeak. Ez ote den pixka bat pixkanaka baita sartu diguten mezu bat. Oda, true crime emakumeentzat. Eta baina interesgarria da. Bueno, nire inguruan gehien hauk emakumeak, eta nire aizpada beste pertsona bat oso obsesionauta ona, nire aizpak entzu ditu true crimeak bea etxian bakarrikan daola argi danak itzalita goizeko orduetan lasaitu iteiolako. Norbeak bere konklusioak atzean. Baina bai, bueno, hori, podcast hori nahi unekarri. Zertzea, bi izpetan normalen nazu. Imaginau. Imaginau. Bueno. Hemen txatean jarri dute unon, ez dut maite Valentziako gobernuak agur bat Valentziako jendeari, bueno, ez dut maite Valentziako gobernuak egin duena, agur bat Valentziako jendeari kriston amorrua sortzen zait olako irudiak ikustean, ze gogorra. Baina nire maite dut da igandean Tolosan bazkaldu, ondo, eta gero bertso saioa ikusiko, eta astelenean jai Donostin egun pasa, eta perlan bisita. Baina gorka egin duzu ja ez, edo ez, Tolosako saioa, Gipuzkoako txapelketako Tolosako bertso saioa? Bai, zer, igandean? Igandean da. Bai. Orduan, astebururako zure planak gorka, hor negon, enekin iraganean edo etorkizunen ari zinen. Eta bihar minan antzerki ikustera. Gorka, ondo izia. Inigo Piraguan ibiliko zea kontxan, ez, hemen nago. Gorka, kaixo. Asteburu honetan. Ez, gorka, gaur bertan Toledora noa, hango udal eskuindarrak ezpadu besterik egiten, gaur igual kontzertu bat eskainiko dugu Toledon hori zen plana, baina ez dakite lortuko dugun, antza denez ez gaituzte gehiagin nahi bertan. Baina dira, bagoa, zaruntza gaur segituan, eta beraz asteburu guztia gorka Toledo eta Madrid inguruan pasako dut, azkenekoz Madrien izan nintzenean kontzertu bat ikusten, gorka topatu nuen bertan. Bai, bulegoren kontzertu batean, bai. Bueno, igual geroztik kontzerturen bat ikusiko nuen, baina euskal talderen bat ikusi detenean Madriden azkeneko aldiz, gorka topatu nuen, eta gu larun batean ariko gara ere Madriden tempo aretoan. Goiuri, 10 bat dantzan, Inigo 9 terdiko bat, eta Mai 8 bat. Eireren bolarozia ez dauka, ze kamara jartzerako pixkat berandu izan da. Ke pena. Bai, eize pena. Eta hemen arkakuxo dio, ala, egunon, ze guai, Mai, ze polita zure maite duta. Ba, bai, egia esan, asko, niri ere asko gustatu zait, Mairen maite dut hori. Hemendik diote, klaun nahi dut ikastaro bat, gorka, bale, ba, ikastaro bat nahi ezuk klaun izateko, bale. Apunta gorka. Egunon, nire lagunak dio dita brokosek, eire, dio arkaguxok, baba, hori erran behar nizuen, erakarri eta lasaitu, aurreko egunean ere entzun nuen TikToken, bati gustatzen zitzaiola alako podcast hauek, True Crime ingurukoak, entzutea lo egiteko. Ez oso kontzeptu bitxia da. Boa, eski. Lo egite, nola lasaitu dezaken pertsona bat, True Crime batek, zeinetan aipatzen den, eta 7 labankada sartu zizkion, eta gero gorpua izkutatu zuen iratiko basoan, eta gero etxera joan zen, eta horrela lasaitu eta lo hartu. Nera izpak, nik galetziot, Maria, zebaitezu hau, zebaitzutezu. Eta satisfakzio ondia ematiola resolbitzen ean. Begira! Orduan, entzuteitu, ze bukaerako dana
lotura horrek Claro. satisfakzio handia emate jola. Misterio argitu egiten da momenturen batean. Eta orduan Eta hor ja loite dauka. Ze interesgarria, Supongo, ez dakit. Ze interesgarria. Maria nahi du hemen entrevista nahi du behakin. Mariak, eske ez dakit oso... Bueno, horrek lotura edukiko du, Maria Maia Manterola zatoz gurera entrevista nahi du zurekin ebe. edukiko du lotura horrek hain ospetsu egiten ari diren garbiketako bideoekin. Ba, Zuk ja. ikusten duzu alfombra bat zikin eginda eta bideo bukatzerako badakizu garbi egongo dela eta haien buruko kontzeptu berdina da hori. Hau da, badakizu bukaeran amaieratuko duela eta araz hori resolbituko dela. Claro, eta zuzua zure hipotesia egiten, zure loturak egiten eta bukaeran tan argitza. Bale. Eta etzaio gertatzen adidez horrelako jendeari hipotesia espalin bada berak buruan zeukena edo resoluzio espalin bada bere hipotesiarekin bat datorren zerbait horrek ansiedade gehiago sortu eta ezin lo egin. Eta beste kapitulo bat jarri beharra asmatzen duen. Ez dut uste. Gero, pista asko matezkizue, tipo jakiteko zer dan, ez pa plot twist handi bat gertatzala kasuan. Bueno, hau, benetan hilan jendeakin gertautako gauza dira, hori aipatzeko da, baina bueno. Eta zure maite dago juri zin da? Ba begira nere maite duta da. Hemen noizbait hitz egin izan dugu bizitza erromantizatzeaz. Nere maite duta da egunerokotasunean topatzea pizgarri txikiak, horrela zoriontsu ingo zaituztenak edo zoriontsu edo behintzat alaitu edo edukitzea horrelako pizgarriren bat ilusiotxo bat edukitzeko. Eta izan daiteke edo zer gauza, edo zein tontakeri, baino gaur urriako 31 da eta pentsatu dut nere herrian badagoela taberna bat, hamburguesak saltzen dituena, eta hilabetero hamburguesa berri bat daukatela. Eta orduan pentsatu dut, ze ondo, ze ilusioa, bihar probatuko dudala hamburguesa berria, hilabeteko hamburguesa berria. Eta pentsatu dut, ze politia edukitzea horrelako ilusio txikiak ez, izan daiteke, beti ezin du izan, ze ondo uztailean Hawaiiera noala. Horrelakoak eukiko dituzu batzuk inoiz ez, beste batzuk bizitzan behin edo urte gutxi urtero ez da ere, horrelako bidai handiak, beraz pizgarri txikiak ere behar dira handi hori ez gain. Eraz, nire pizgarri txiki bat, pentsatu duela, ze ondo bihar hamburguesa berria dagoela taberna honetan, eta ja probatzeko aukera izango dugula. Laburrean ere maite duta da arrain sopa. Arrain sopa maite dut, gauza gutxi ez bezala. Sentitzet. Eta, sentitzezu? Nera itonan ere bai. Ez ez nioz lertuko. Eski arrain sopa da gauza bat zoragarria, eta geota gutxiago topatzen da. Eta orokorrean maite ditut sopak. Inoiz hau kontatu dut goiuriri. Nik badakit egunen batean, Tolosan irekiko dudala sopa izeneko pop-up bat. Pop-up restaurant bat. Hori da entzuleok, 3 hilabetez iriki edo 4 hilabetez iriki, itxik eta egun batiko neharra eta betiko pakea emango du jatetxe bat. Baina munduko 10 sopa dauzkan jatetxe bat, besti gabe. Irutzen maravillosoa. Bai, nijo monitzen. Eta etzen nuke esango arrai sopak. Arrai sopak. Ezberdina direlako, mota ezberdinetako daudelako. Baina nik eukiko nuke, igual hilabetero bat, arrai sopa bat hilabetero. Baina gero pozoleon bat, ramenon bat eukibarko genuke. Noiz iritsiko dago. Sopa harira marrokiar on bat. Eske sopa asko daude munduan. Nire favoritua, baratxuri. Batxuri sopa, amatxo maitia. Batxuri sopa galdin da, ez da existitzen, ja. Ez, nire txanita. Polonian pia bat. Eske da, eske perfektua da. Zure txan batxuri sopa gorria da? Ez. Nirian bai. Marroia bezala. Bai. Nire marroia. Eske Euskal Herrin egiten da batxuri sopa normalean nahiko argia da. Naizta sopakoa jarrita ere, nire etxean piperra hutsa asko botan zaio, pimentoi dela bera asko. Eta zenera eta leongo da, eta orduan batxuri sopa da erabat gorria. Nire imaginarioan batxuri sopa gorria zen. Menestra de verduras nire imaginarioan ere gorria da. Dena da gorria. Bai, dena dauka piperra hutsa, osea, pimenton dela bera nire etxeko altxor txikitako bat beti dago piperra huts ona eta hauta. Eta orduan, gero, hasi nintzen deskubritzen, batxuri sopak Euskal Herrian batxuriago edo argiago egiten zirela. Pasatzen da hemen. Claro. Galdetzen dute txatean, Zumaian nun dago arrai sopa ona? Nera maman etxean. Zerantzun ona. Nun bizia zura mama, esai oso arrai sopa jatea jona idola. Larretxo, ez. Ezakit, eske ez da nire interesa dauntzu esan arrai sopa. Orduan ez barkau. Galdetuko dugu, Nik izango izuete, inoiz jandeten arrai sopa onenetako bat, jandut Eibarko santutegian, nola da? Arrateko santutegian,
hor badago jatetxe bat, handi kriston komedora, hor bazkariak eta, eskontzak eta egingo dira, eta bertan ikaragarrizko arrai sopa dute. Eta oso arrai sopa ona dute, hau bastante randoma, baina Durangoko hotel txuriska hola dotore hau, hola pixkat kanpokaldean geratzen dena, Durangon? Bai. Bi hotel horrela haundi txuri daude. Ola Jauregi? Hori ez, bestea? Gran Hotel Durango. Gran Hotel Durangoko jatetxean, ikaragarrizko arrai sopa dago. Bai. Oso arrai sopa ona. Baina egongo dira gehiago, igual baina egin bardu repor bat, Euskal Herriko arrai sopa onenekin. Igual. Eta gero horre erronka ez, kostan egiten da arrai soparik onena, zen dazkaten bi referentziak Durango eta Eibar dira, pentsa. Eibartar danak Zumaian beran atzeue. Danak. Osa, danak. Orduan, hor zozo berda, lotura datu berda. Googleen jarri dut arrai sopa jatetxea, eta ea menuak edo agertzen zitzaizkidan, eta lehenengo aukera bezala Gazteluko ostatua agertzen zait, eta hori ere ez dago kostan, beraz? Eta Gazteluko ostatua irigital dago nentxe. Ba, ez dakit. Zabalik dago. Gazteluko ostatuak, hemen algoritmoari arrai sopa esaten badiozu, Gazteluko ostatua ekartzen dizu bueltan. Gazteluko ostatua izango da Euskal Herrian kostatik urrunen dagoen toki horietako bat, Duzpentsa. Tira, goizeko 10:23 minutu ditugun honetan, gaurko bigarren kafeari nolabait bigarren kolpe bat eman bar diegu, bagoaz gure lehenengo gonbidatu aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Orain bueltatzeko galdutakoa berreskuratzeko beranduegi da orain entzuteko. Iragarrita zegoen, aurreikusi zitekeen eta hala ere ez genuen pentsatzen benetan gertatuko zenik, baina bai. Inigo Main, zuek ere honezkero ikusiko zenuten albistegietan. Aste honetan, Iruñan, ilara luzeak egon dira Gaztelu plaza inguruan. Esan didate, 3 ordu inguruko ilarak izan direla. Baina zergatik? Hor dago kuxka. Gezurra esan dizuete. Zentzungo zenuten zuek, izan dela Starbucksengatik. Baina ez, beste arrazoi bat egon da. Zer moduz pasa duzu da? Gora begira, zein ederra den unean unekoa bizitzen dugunean. Orain, udazkena datorate joka, beti bezain zoro, beti bezain goxo, beti bezain ipuingarria. Hitzetik bihotzetara, eta bihotzetatik herrira, Iruñeko aldezarrak zerbait berezia du. Zer ote da? Labaren berotasuna akaso? Hainbertze sekretu eta historio? Euskal Herri osotik hurbilduko zaizkigu kontalari, ilustratzaile, idazle, musikari eta ipuinen konplizeak. Gure irudimena marrazoak ozeanoan bezala ibiliko da aske. Eta guk sardinak latan bezala, estu eta bero. Bai lagunak, 4. edizioa dugu. Eta badakizue zer esaten den. 4 sardina bakalau. Azaroak 7, 8, 9 eta 10, ipuinen aroa berriz ere abiatuko da. Ipuingarria izango da. Bai, entzule. Entzuko zenuten zek, klaro, Starbucksek iki duela Nafarroko lehenengo bere denda, bere frankizia, eta orduan jendea joan dela beste tuteratik eta ez dakitzen bat herrietatik Iruñara denda honen inaugurazioa. Gezurra esan dizuete, eta gaina irentxi egin duzu oso-osorik gezur hori. Jendea, Iruñera ez da joan Starbucksengatik. Joan da, zai egon nahi duelako, badatorrelako ipuingarria izango da jaialdiaren 4. edizioa. Eta gu ere, gaude, horrelaxe irrikaz, ez da mai. Baina guk ezin dugu joan Iruñera momentu honetan ilaran egotea, ze irratsaio bat egin behar dugu. Orduan pentsatu dugu, connection egingo dugu, eta horrela norbaitek kontatuko digu zer datorren ipuingarria izango da jaialdian, zer ikusteko aukera izango dugun, eta pentsatu dugu. Nork egin dezake hori? Amaia Elizagoienek. Egunon, Amaia? Egunon. Osondo, Amaia, egunon. Dena preso ze?
Bai, dagoneko dena prentu dugu eta gogotsu daude ipuingarria hasteko eta ipuingarriaz gozatzeko. Goiurik aipatu du ez dakiz Starrek ireki behar dula ez dakiz zer, baina, bueno, karrikiri elkartea aspalditik hor landalan, ez? Bai, azkenean Iruñako alde zarrak, Nafarroa bezala badauka uste dut, errealitate kontraste hori, ordan dauzkagu, karrikiri bezalako elkarteak zeinetan euskara sustatzen den eta euskal sortzaileendako espazio bat den, liburuak estaltzen dira, baina ez hori bakarrik euskal produktuak ere bai, eta ondotik bere garaian eduki genuen Burger Kingekin borroka handia, zabaldu zutelako justu kale oso garrantzitsu batean aldezarrean, eta orain bigarren multinazional bat badatorrez, eta bertzein bertze orainik ere hor daudenak, ez? Baina azkenean hori da ere gure hirietako errealitatea, zoritxarrez, eta horren kontra ere ari gara, baina beti ez da erreixa. Horren kontra egiteko ipuinak baino gauza erragorik ez dago, eta ekintzak eta antolatzea jaialdiak eta jendeak parte hartzea, horrela ere egiten da erresistentzia egiteko modu asko daude, baina hau ere izan daiteke bat, eta badakigu, azaroak 7, 8, 9 eta 10 hitzordua daukagula, ipuingarria izango dela, eta hitzorduan nik gauza pila bat topatu ditut, baina hasteko eskolen goiza izango dela 7 osteguna eta 8 ostirala eskolen goiza izango dela irakurri dut, eta jakin nahiko nuke elkarlan hori eskolekin nolakoa den eta ea zuen ustez horrelako jaialdi batek beharrezkoa duen hezkuntza lan egiten dutenekin eta eskolekin lan egitea. Jarran hasteko eta behin iduritzen zaigu arrasgarrantzitsua irakasleak eta profesionalak ohartzea ahozkotasuna galtzen ari garela gure klaseetan, aurrek gero eta gutxiago eramaten dutela hizkuntza bera ahora, euskararen kasuan nabarmena da, baina ez da euskararen kasua bakarrik, uste dut mundu mailan ere aurrek gero eta gutxiago hitz egiten dutela, ez? Eta gutxiago hitz egiten hatzen ere bai, gutxiago entzuteko gaitasun badago, ez? Gaur egun, balin bagara zerbait ikusten, behatza mugitu eta hurrengora pasa gaitezke, ez dugu bukatzera itxaron beharrik, ez dugu informazio guztia jaso beharrik, hurrengo informazio jasotzeko, ez? Eta uste dut, horregatik bertzeak arrasgarrantzitsua dela profesionalak ikustea zein den egiazki aurraren erritmoa eta nola laguntzen duen kontalaritzak edo ipuinak bera bidaia hori egiten goxo eta aurraren erritmoan, ez? Orduan, hori alde batetik, eta bertzalde batetik arrazoi nagusietako bat eskolak gonbidatzeko zen, ari garela ikusten errealitate bat nire ikuspuntutik oso krudela dena, eta da azken urteetan nire sensazioa da, eta kaso mai ere profesional bezala edukiko dut zer erran, baina kontaketetara hurbiltzen diren aurren adina oso baxua da, oso txikiak dira. Orduan guk erabaki genuen eskolekin lan egin nahi genula, baina lehen hezkuntzako sektorearekin, eta nik uste dut etorkizunean DBH-rekin ere hasiko garela, baina batez ere, hezkuntzako aurrek jasotzen dituzte zenbait ipuin eta historio, baina ez dakit gertatzen den lehen hezkuntzak helduaren buruan ez dituela kontalaritzara hurbiltzen, ez? Orduan zen apustu bat kontalaritzara adintarte bat hurbiltzeko eta ondotik horrek ekartzeko haiek ere parte hartzea bertze modu batean eskolatik kanpoko ekintza horietan, ez? Era bat ados nago Amaia, eta gainera, esango nukela, ez dia bakarrik lehenago etortzen, txikiago direnean etortzen, baizik eta lehenago abandonatzen gaituzte ere. Igual, 8 urtekin ez datoz, eta ez dakiz zeba, ez gertatzen ari da, edo bere gurasok uste dutela, beste ekintza batera eraman behar dituztela, eta horregatik hain garrantzitsua dira horrelako ekintzak, eta gainera, ipungarria izango da jaialdian, atentzioa dituit ilustratzaileekin batera juten dira, eta aldeak banantzen, eta orduan pasatzen dira goiz eder bat, nun txandaka juten dira ipuinak entzuten, eta ilustratzaile batekin, aditzen edo deskubritzen bai mundu hori, ez? Bai, batez ere, hori da bertzea, ez? Bizigara irudiaren munduan, baina ez dakit ze puntutaraino garen konstiente aurrek askotan daukaten pertzepzioa dela interneten daudela irudiak eta betian egon direla, ez? Eta ez dagoela sortzaile bat irudi horien atzean.
Beraz, arras garrantzitsu iduritzen zaigu irudia bertze modu batean ikusteko, baloratzeko eta gozatu alizateko ikustea zelan dagoen irudi bakoitzaren atzean zenbat erabaki dauden eta hori erakusteko baino modu hoberik uste dut ez dagoela eta da ilustratzailea bera ekartza eta bere prozesuarekin ikasi eta konpartitza, ez, sormen momentu hori. Orduan, horregatik erabaki genuen, ipuinaren atzean edo kasu honetan liburuaren atzean testua eta marrazkia dagoen ezarri, bi errealitate horiek interpretatuko dituen profesionalak ekartzea. Oso ondo Maia, neba duzu errepasotxo bat iten dugu gitarauari, ondo iruditzen? Ikusietan, lupe lekuonarekin adibidez hasiko gara, ez? Eta Dom Campistrom ilustratzailekin, hori izango zalenengo bisita, ez? Hori da, bai. Saiatzen gara beti ere urtero ekartzen 7 probintzietako kontalari ilustratzaile eta idazleak, ze garrantzia handia ematen diogu ere bai herri ikuspegiari eta horregatik iduritzen zaigu azkia berazgarria ekartzea azkenean solasteko modu ezberdinak, estilo ezberdinak, pentsakera ezberdinak eta horrek ere bai aberazten duela gure proiektua. Bueno, eta ostiralen, ez dakit, privilegiatu dutxan naiz, horregongo naizelako, hasiko goazen, eta itzeko dugu ilustratzaileari buruz, Juan Ángel Perotxena, aditua gai hauetaz, nirekin batera egongo da, ez? Hori da, bai. Plazerra izanen da, Juan Ángel Perotxenak egiten ditu lan haunitz, bertze muralak egiten ditu, kartzelak egiten ditu, haur literaturaren dako ere lanean aritu da, eta orduan plazera handi izanen da, eta amai zu ere gurean izanen zara, eta guretako privilegio bat, ez? Zure ipuinekin bidaia egitea, eta gainera azkenean, zu ere referente bat zara guretako, hau jaialdearen referente nagusietako bat, ez? Bearekin batean, eta orduan ze garrantzitsua den ere bai, hartu eman hori, ez? Jaialdiak elkar ukitzea, elkar ezagutzea, eta horrek ere ekarri dezake etorkizunean beste hainbertze proiektu sortzea, ez? Orduan guretako oso garrantzitsua zen zu profesional bezala egotea eta azkenean ere referente bat zarelako guretzat. Hemen losintxetan murgildu garela baliatuta eta guk ere horrela gehi bat egiten dugu Mairen inguruan Amaiak esan dituen hitz horien guztiekin. Arkakusok esan digu, Amaia Elizagoien txit agurgarria, ze jatortxia. Ze peloteo mutu haukagu. Bai, orain jarraitu behar dugu entrevistate egiten, ezer gertazu ezpalitz bezala. Guazenaria, beste maitagarri bat, porque ostirala arratsaldean Dorleta Kortazar egongo da, ipuingarria izango da jaialdian, hemen egondakoa hainbeste aldiz, eta bai umentzako eta bai helduentzako ere, ez? Bai, errandakoa, ez? Azkenean, nire obsesioa handienetako bat da, helduak ere eduki dezala leku bat ipuinetaz gozatzeko eta eduki dezala esperientzia hori, ez? Gero, akaso zaio mundu guztiari gustatuko, baina probatu dezala, ez? Zer den ipuinak entzutea heldutasunetik. Ze nire ustez esperientzia aski ederra da eta probatzen duenak errepikatzen du. Eta, urtengoan Dorleta Kortazarrek harriko dugu, 80 Andre obrarekin dator, eta, seguraski zuek nik bezain bertze ezagutzen duzuenez, jakin duzue obra hau nitz mugitu duela, eta helduen obra bat mugitu ez da bat ere erresa, orduan horrek erakusten du ere zenbat lan eta zenbat mimo dagoen, ez? Obra honen atzean, eta, sortuko dituen bertzen artean, eta gaur egun martxan dituenak, ez? Orduan, gonbidatzen zaituztet eta haunitzetan hauek izaten dire gutien betetzen diren zaioak, ez batzu gezurrik erranen, baino erabaki dugu segitu behar dugula borrokan, plaza hori bete daien eta jendea ere hurbildu daien helduen saioak entzutera. Bai, erabat aurrea jarraitzen ekitalgaroekin, larun baten izango dugu Nerea Anso eta Janira Kalboren bisita, eta Nerea Ariznabarreta eta Maite Rosenden liburu berriaren aurkezpena, ez? Mamuki. Hori da. Bai, aurten izan da arron graziosoa, ze kontu da lehenik egin genula gitarra guztia eta beti uzten dugu launbeteko Etxepare sariketaren irabazlearen aurkezpena, ez? Eta orduan, Nerea nik profesional bezala deitu nuen kontatzera etortzeko, baino enekin Etxepare saria irabaziko zuenik. Eta orduan, iniku batean, atera zenean irabazlea,
nire burua zegon xokian zertzen nuen. Ai, ama, orduan, larun batean, iba, agertuko da, eta, bueno, zorion zuen dugun ere hemendik, argi dago artista handi bat dela, eta horregatik lortu duela kasu honetan, larun batean, bere lana ikusiko dugu behin baino gehiagotan, eta aipatu, jakintza zuen, kontutan hartuz hau gertatu zaigula, eta iduritu zitzaigun, berak lortutakoa dela, eta ezin genuela espazio hori bertze batenkin bete, ze azkenean berak irabazi du, eta ongi irabazi gainera, beraz, erabaki duguna da, goizeko saioa egonen dela gehiago ilustrazioari eta ilustratzaileari zuzendua, eta arratsaldekoa izanen dela, bai aurredako, bai helduenako, nerearen eskutik, eta kasu honetan musikariarekin etorriko denez, ere polita izanen da ikusteko. Bai, Mariana Hurtadorekin, ezberdin bezaina del ikuskizunean, ederra ere. Eta, iganden, ez dakit, baina, guk asko maite dugu maixo handi bat jungo da, ez? Juan Cruzik era bide, hori izango da, ez dakit zein bidia, ea libratzen dudan. Eta, bukatzeko den arten argitaletxearekin batera, bildumaren aurkezpena, eta Kristal margoketan tailerra edo, ez? Ja, ez dakit, dizdira txu bukaera bilatzen, oze? Ohitura bihurtu da, eta kontua da, urtero hortzegunean datorren ilustratzaileak izan duela alako silueta bat marraztu alabako kristalean, eta igandean aurrekin margotzen dugu, ez? Eta kolorez bete. Eta egiarran oso ederra da, ze simbolikoki ere espazio bat ematen diogu ilustrazioari gure alde zarrean, ez? Eta ze polita den, urtero euskal ilustratzaile berri batek ilustrazio bat egitea ipuingarria festarako hain zuzen, eta gero aurrek ere bai artelan horri eskaintzea denbora bat, eta beraien arte propioa ere, ez? Orduan, uste dugu oso importantea dela ere, aurrak edukite esperientzia horiek, zein artista sentitu daitezken, eta kristalak pintatzea bezalako esperientzia eder bat dizi dezaketen. Eta Juan Cruzik erabide beti opari bat, noski. Dudik gabe, egiarran ez da gaurko nire lehenengo elkarrizketa, eta momentu batzutan ez dakit zer errandudan aurrekoan dozein zer errandudan orain, baina Juan Cruzik erabide, gure maixua da, eta haunitzetan aipatzen dudan bezala nik uste dut kontalaria ere urteak egiten dutela kontalari, eta orduan badago bertze ofizio batzutan akasez, baina kontalaritzen uste dut urterik urte joaten zarela mamitzen, eta zakititza den hobetzen, baina bai badauzkazula errekurtso gehiago, eta kontrol gehiago ere zure kontalariari eskeinak, orduan, iruditzen zai Juan Cruz bezalako pertsona bat ikustea zoragarria, aberasgarria, eta esperientzia bat egiten bizi beharrekoa. Era bat adoz. Amaia Lizagoien goza ezazuela asko, goza dezala ikusleak, eta jarrai dezazuela nolabait ehuntzen ahozkotasunaren eta honen inguruko lan guztiaren, unibertso txiki eta era berean handi hau, eta guk jarraituko du hemen ere unibertso horri, begira, iaia ostegunero bezala Mai Gorostiagaren laguntzarekin. Besarka handi bat, Amaia. Esker mile, muxu bet. Muxu, agur. Will always be. We will always be. Eta tira, Iruñetik ies egin edo nolabait gurera itzuli, eta bagoaz nolabait bimeren muineraino Iker Gurrutxaga lankidea bertan dugu, eta Iker Gurrutxaga, egunon eta ongit horri? Egunon, izango dut. Ondo harrapatzen altzaitu bai? Bai, ikusten zer, salan. Nik Amaiaren sala nahi dut, Polita zen Amaiaren sala, bai. Bai. Dena esaten hasita hori ere aitortu behar dugu. Baina ni pianoa dut. Baina zure pianoa da MIDI pianoak bezala, Iker. Hori da, hola egin, eta... Jo, eta soinurek ez duen horietakoa. Hori da. Aizu, bimen murgilduta zabiltza, hainbat egun dagoeneko, ezartan hasi aurretik pixka bat, gaurdaino edo bizi izan duzunetik ere ze sentsazio ematen ari zaizu jaialdia edo. Jo, batez ere nik uste dut, kezka nagusia bihurtu dela saren kontua, sare sozialen kontua, asko aipatu dena. Oraintxe atera berri naiz, itzaldi batetik non Angel Martin eta Keke zeuden, umore gileak, umore baino drama zirudien horrek.
Ez, bueno, kontatzen zuelako, Angel Martínez, batu Maria Jose Llergok esatu zen oza esan du, Euneko 80 eskaintu behar dutela askotan publizitatzeari beren burua, eta ez benetan egin behar dutenari, ez, emanaldi bat dator, eta txisteak konpondu beharrean, emanaldi horretarako, dabiltzala beren burua saltzen, eta egin behar diren bestelako gauzak egiten, eta hor bota diote, management enpresei, ez, nola ere ardura, haien gainera bota dutela, eta claro, management enpresa zertarako dagoen hortaz, ez, pixkat hori ere jartzen ez zalatzen. Edukiak akaso haiek sortzen ikasi behar dutela, ez? Eta ez artistaren gaine gozten duzunen hori, artista askotan ere, erredun sentitu daitekelako gero ez badu saltzen, ez? Eta, ostras, kontu interesgarria iruditu zaitu hori. Hori gaurra hasi denarekin, baina orokorra izaten ari da hori, eta gero, betaurreko moreak jantzita daudela denak, eta betaurreko moreen inguruan, oraindik ere asko ikasteko dagoela, ze atzo esaterako momentu batean, ez? Aipatu zen, festival pribatu bat baldin badago, hor nahi den egin daiteke, eta bat eta beste, baina, gero erabakiko dute kolektibo batzuk joango diren edo ez, ordezkatute ez badaude. Eta hor Lafuriak botazion, hori esan zuenari botazion, emakumeak ez gara kolektibo bat. Eta erantzun hori maravilloso iruditu. Zoragarri. Bai. Itzartze oso bikainak izan ziten Lafuriak atzo, eta oso interesgarri joan zen hori, eta bueno, ikasten, azkenean ona ikasten etortzen garelako. Ze ona. Iker, gaur orain arte tira humorearen inguruan eta humore, eta, bueno, haren inguruko osnarketetan izan zara, baina oraindik ere, ez dakit, baduzu non murgildua eta zer hausnartua, ez dakit egunak ze traza duen hemendik aurrera zuretzat. Bueno, eguerdian bukatuko da gaurkoa, eta bi kontutxotara. Orain Albert Plak musikaren industriaren miseriak izeneko solasaldi bat izango du. Solasaldi horretarako eskatu zuten, nik ez dut bidali, baina musikaren industriarekin harremana izan dutenen miseriak eskatu zituzten, olako docs batek, konpartitu batekin, eta horren inguruan pentsatzen dut gaiak aterako dituztela, eta Albert Plak bere erantzunak emango dituela. Zoragarria. Hortik auskalo zerraterako den, eta gero atzatik aupa sariak egongo dira, aupa sariak lehendabizikoz, euskal musika industriari emango zaizkion sariak dira. Ez dakigu nork banatzen dituen zehazki, ez dakigu epaimaikoan zein den, ez dakigu izendaturik eda egon den edo ez dakigu ez. Hortaz, hori amabiak eta laurdenean izango da, eta horrekin, gala horrekin emango zaio bukaera aurtengo dineri. Txoin, eske ez du aipatu, baina Iker, esan dezu, ez duzula bidali, zure ruina? Ez dut bidali. Oso gaizki? Ez du, denborarik ez, nahikoa lan izan dut, dinera iristen, pero nire miseria bat izango zen esaterako, Barakaldora bi aldiz, tokatu zeta azkeneko urtetan pekera joatea, bata izan zeiden eta beste eura bere bidanen, eta bietan, sukar puntuarekin, gaixo, eta kronikak idatzi behar, gertatzen ari zen hori plasmatu behar, zure egoera pertsonala albo batera utzita. Hori bai dela, ze, klaro, zuk, ez duzu berdin sentitzen musika gaixo zaudenean, hori deno dakigu, eta ondo ezik zaudenean, edo triste bat zaude, eta, klaro, zure egoera jakinda ez dela onena nola transmititu bertan gertatzen ari den hori, benetan positibo eta zirraragarria batin bada. Eta hori bada miseria bat ikuste dut, ez? Iker, gertatzen zaizu, niri eskolan gertatzen zitzaidana. Hainbesteko ilusioa egiten zidatela txangoek, egoten nintzela, gaixotu egiten nintzela, goizean esnatu eta ezin nuen txangoetara jun, ze ilusioak tripako mina sortzen zidan eta gaixotu egiten nintzen. Zu gere, hainbesteko ilusioa sentitzen duzu horrelako itzorduetan Iker gaixotu egiten zarela. Hori izango da. Hemen, Arkakusok dio, ziurta ezakiet gaixo zeola zeit festen. Eta Arkakusok ere dio, beti entzun Lafuria, bai musika egiten eta baita hitz egiten ere. Eta Gorka Oierrek izan du, postal kolekzionistak emango diote saria. Ez Gorka, egia esan postal kolekzionistak hain poperoa izateko, ze alternatiboa dan gauza batzutarako. Bai. Hemen, eta Gorka, eta Gorkak dio, zaindu nire Ikertxo! Bai, ondo zaintzen da Ikertxo. Bai, alden ondoen, egia esan da, gaur batek esan dit,
astelenean baina astearte baina aurpegi hobearekin ikusten dauela, eta hori bada zerbait. Bada zerbait, eta, bueno, pixkat hori, eta zer izango den hor, ez dakit, Lasturrek badakit kanpora bidali duela, epaimaiko kanpoko bat jarri nahi izan duela, beraiek ez izateko, sariren maila sortu baldin badute ez izateko ez, autokomplaziente puntu hori ez izateko, eta... Beraz, aurrikus daiteke, egon daitekela. Bai, nik uste dut jasoko dela sariren maldasturreko, gero, nik ez dakit, industriaren baitan, azkeneko denboratan esaterako, niako behatok eta mauka musika gintzak eta igortzek eta egin duten lana ere, industrian handitu nola egin diren, edo ez dakit, bideanekoek humorearen baitan ere, musika eta humorea nola usartu dituzten. Badira, enpresa batzuk, eta Lasturen bueltan, bimeren baitan ez, Kolombiar ere joan dira, nazioarteko etasuna, ez dakit, txalapartekoak ere egin dute olako ekimen bat Kolombia Euskal Herria. Ez dakit zer izan daiteke, baina pentsatzen dut dimeren baitan lan desente egin dutenak izango direla saria eramango dutenak. Pentsatzen dut. Gero, salbuespenak egongo direla uste dut, baina, ez dakigun ez zer den eta itxuitxuan gogazten ez, ordu bietan jakingo dugu zer gertatu den. Iker Gurrutxaga, agurtu egingo zaitugu, baina kaso astelenean minututxo batzuk ere lapurtuko dizkizugu, nolabait bimen oraindik gertatzeko dagoen honen guztiaren inguruan, halako analisitxo edo labur pentsoa osatzeko. Oso ondo, nahi baldin baduzu, idatzi eta hitz egingo dugu. Besarka handi bat eta gorkak dion bezala, zaindu, gure Ikertxo, zaindu. Eskerrik asko, ondo izan. Aio, Iker. Aio. Todo lo que baile, todo lo que mueva, todo lo que enseñe, todo lo que sueñe. Hombre y mujer, todo lo que ande, todo lo que ladre, todo lo que quiera, todo lo que baile, todo lo que mueva, todo lo que enseñe, todo lo que sueñe. Pedro Pastorren Viva la Libertad kantu honekin egingo dugu urrengo minututxoa eta segituan azken ordukoari helduko diogu Oñaitz Aizpururen laguntzarekin. Tira la moneda a ver qué sale, tira el dado, va a ver qué sale también, tira ya que estamos aquí. La cama por la ventana y vámonos a dormir al jardín, a reír porque sí, a admirar la luna y el sol. La noche está libre para ti, la libertad está hecha para ti. Que hoy te apetezca todo lo que ande, todo lo que ladre, todo lo que quiera, todo lo que baile, todo lo que mueva, todo lo que enseñe, todo lo que sueñe. Hombre y mujer, todo lo que ande, todo lo que ladre, todo lo que quiera, todo lo que baile, todo lo que mueva, todo lo que enseñe, todo lo que sueñe. Todo lo que ande, todo lo que ladre, todo lo que quiera, todo lo que baile, todo lo que mueva, todo lo que enseñe, todo lo que sueñe. Hombre y mujer, todo lo que ande, todo lo que ladre, todo lo que quiera, todo lo que baile, todo lo que mueva, todo lo que enseñe, todo lo que sueñe. Hoy no voy a cantar canciones que ya te sabes. Hoy voy a ser el más golfo de tu amiga. Eta entzuleo goizeko amaikak dagoeneko hemen ditugula, azken ordukoaren bile egingo du salto estudio zentraletara. Oñatz Aizpuru lankide antxe dugu, Oñatz, egunon. Egunon bai, lagunok, Txinako autoelektrikoi Europako batzorde jarritako zerga gaur sartuko dira indarrean, pasaden uztailean, dakizunez 5 urtetako neurri hori hartzera baki zuten, uste delako, Pekingo gobernua dirulaguntza publikoak eman dizkiela autogintzako enpresei, eta horre, autoelektriko txinatarren prezioa jaitsi duela ala, Europako autogintzari prezio horiekin lehiatzea ia ezinezko zaiola eta gerra komertziala martxan dago. Zer esan handi ari dematen, Europako batasunera sartzen den autoelektriko txinatarrak zerga berezi hori ordaindu beharko duelako gaurtik aurrera noski honek kontrara Txinak berak Europako zenbait produkturi zerga berezia ezartzea ekarriko du. Bruselak iragarri zuen uztailean 135ko zerga gehigarri ezarriko ziola bataz bestean, alabaina marka bakoitzak ezberdinak izango ditu arantzelaiek esaterako SAIC markak izango du altuena. Atzetik Gili enpresarena dator 18,8ko zergarekin, BID 17ko edukiko du, eta Teslak 7,8koa. Bruselak dio alaber, elkarrezketekin jarraituko duela, eta irtenbide alternatibo bat lortzen saiatuko dela bai Txinarekin eta baita Europako batasuneko estatuekin ere. 5 urtez izango dira indarrean,
eta Pekinen jarreraren arabera jokatuko dutela adierazi du. Tira, atzokoan kontatu genizuen eta aipatu genuen nola energia enpresa handi izarritako zerga bereziak ez duela luzapenik izango, EAJak iragarri baizuen Espainiako gobernuaren erabakia. Juntsek aurreratu zuen, aurka egingo zuela EAJ zalantzi zituen eta ezkerreko alderdiek eskatzen zuten berezia zen zerga hori iraunkor bihurtzeko, baina esan bezala EAJaren bozkak direla eta energia enpresari etzaile aipatu zerga hori mantenduko. Bankuei bai, eta deigarria da, bankuek aipatu dutela, zerga honek ez diela bat ere eragiten, sekula baino diru sarrera altuagok, sekula baino irabazi handiagoak izan dituztela esan dutelako 6 bankuk, Santander, BBVA, CaixaBank, Sabadell, Bankinter eta Unicaja bankok elkarrekin 23.656 milioi euroko irabaziak izan zituzten, ez urte osoan, urtarriletik iraila bitartean, iazko epe baino 20% gehiago. Hauei irabazi hauei zerga ezarrita, berez zerga gabe 1.500 milioi euro gehiago irabaziko zituzten, baina banku diote eurentzat ez dela hain kaltegarriak. Juntsek eta EAJak esan bezala energia enpresa ikendu bai, baina bankuei mantentzen zaielako eta beraz banku diote eurak irabaziak edukitzen jarraituko dutela, pentsa urterdia hola egin badute, urtea amaitzerako zenolako irabaziak izango dituzten, espero da gehiago edukitzea, esaterako Santander bankoak 14% hazkuntza izan du, iazko urte berarekin konparatuz, BBVak 28%, CaixaBankek 16%, Sabadellek 26%, Bankinterrek 7% eta Unicajak 50% irabazia eduki du. Beraz, aipatzen ari garen moduan, zerga horri ezarri ala ez, hauek dirua berdin irabazten jarraituko dute. Azkenik aipatu, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publiko gehiene babestu dutela 12 urtera arte garraio publikoaren doakotasuna ezartzea Lakuako gobernuak jakitera eman duenez, orain arte batez ere bakoitzean desberdina izan bada ere, 6 urtera arteko doakotasuna zen, eta badirudi igotzea espero dela. Kasu honetan, Susana García Txueka mugikortasun iraunkorreko sailburuak iragarri zuen, hori zela bere nahia eta horretarako mai bat eratu zuen aldundiekin, eurak direlako nolabait kudeatzen dituztenak garraio publikoak, eta 12 urtera arte zabaltzeko erabakia beharrezkoa neurria dela diote, garraio publikoarengan sinesten bada klima aldaketaren kontrako borrokaren ardatz, ikusiko da zer gertatzen den, baina badirudi begion ezartu dutela eta neurri hori indarrean sartuko dela urtea zerarako nahi dute 12 urtetik berakoentzat doako aitzatea garraio publikoa. Hauxe beraz, lagunok, kontatzeko genuena. Eskerrik asko oinatz, nahi baduzu gurekin geratu, ze gau beltzaz hitz egin behar dugu eta giro politan murgilduko gara. Gelituko naiz. Voy buscando por la plaza para comprarme un pantalón que me quede bien estrecho, que me quede vacilón. Yo voy buscando por la plaza para comprar tu pantalón que te quede bien estrecho, que te quede vacilón. Giro para virule, giro para virule. Besti hau jarri dut, Lola Indigo, Las Chuches eta Omar Montesen El Pantalón, ze nolabaiteko arresi bat eraiki nahi nuen, Arkakusok kontatu behar digunaren aurrean. Hau da, ez dakit zoi noizuet gertatu zaizuen, baina agian ikusten duzue beldurrezko pelikula bat, edo TikToken beldurrezko bideoren bat, edo dana dalakoa, eta ohera joan aurretik, pixka bat egin behar duzue garunean garbiketa, eta orduan jarri behar duzue Los Simpsonen atal bat, edo Arginan osukaldean, edo Goenkale, edo Guazemank, edo dana dalakoa, ez joateko ohera beldurrezko sentsazio horrekin. Nik askotan egiten dut hori, eta orduan pentsatu dut, Arkakusok esan dit gau beltzaz hitz egin nahi didala. Eta nola, gau beltzaz hitz egin nahi duen, nik jarri dut Halloweenen beste mugan dagoen abesti bat, dala pixka bat flamenkito eta merkadillo. Yo me pongo fancy para salir a buscarte un pantalón pegadito trendy para ti. Te veo en el mercado, me pongo loquita. Egunon, Iruñe. Egunon, zer moduz Euskal Herria. Gustatu zaizu flamenkitoa? Bai, gustatu zaitu. Vale. Ados, vale, perfecto. Orduan hasiera ona eman diogu sekzioniz Iruñe. Horrela da, ezta? Gau beltza aipatu nahi diguzu. Bai, bueno, gau beltzarekin lotutako gai zentralaz.
eta da, zein uste duzu izan daitekela? Gau beltzaren gai zentrala, kalabazak. Kalabazak izan daitezke, ze gehiago? Sustok. Sustoak, ze gehiago ire? Ba, ezakit, krimenak edo, lako zoze. A ber, Beti horreagoaz, krimenera, beldurrera, bai. Beti hor, misteriora. Kiak goiurik esan berri du beldurra. Osea, nik uste dut dela horrela izendatzen dute eta saltzen dute askotan, ez? Gau beldurgarria. Eta gaur badirudi, pues, nola dago pelikula eta telesail hori ditzen dela La Purga eta gau horretan balio duela egitea edo zer, pues, gaurko egunean balio du beldurrezko edo zein gairi buruz hitz egitea. Eta horrela baimenduta dagoenez... Markatu mamu bat etorri zait. Ez. Baina, bai. Venga, ondari zinan argakuzo, La Purga. Baimenduta dagoenez, gaur. Bueno, gaurko gauean, beldurra ematen diguten gauz, eta beldurrez hitz egitea, pues honan ator, beldurraren inguruan hitz egitera. Ez dakitzoi pasatu zaizuen, beldurra oso garrantzitsua da, jakiteko ez geure buruak hobe ezagutzeko. Bai, noski, guri hori dona apeian izenito gure terapeuta emozionalak esan zigun, beldurra oso defentsa mekanismo ona eta osasuntxua dela. Hori da. Eta gainera esaten digu asko gu nolakoak garen. Adibidez, zuek zeri diozue beldurra? Nik erantzuna ikaseta ekarreta etxetik eta bildurrak ematen dit bildurra. Niri horrela zehaztasunetan sartuta sugeek ematen didate kriston beldurra. Nei txikitatik, iluntasunak eta isiltasunak ebai. Biak, hola, gauian zaudenean zurekelan dana ilunpetan eta inungo zaratari gabe, hori dan ere momentu beldurgarriena. Bueno, perfecto, horretarako egin behar duzu udalekutara joan arkakusorekin, ze ez da segundu bat bera ere perdón, ez da, isiltasunik ez. Nik ere partekatzen dute irerekin iluntasunari beldurra dio dala. Ojo, altuerei nik kasi 2 metroko garaiera izan da, eta 20 urtez, 14. pisu batean bizita, baditut altuere, osea, igotzea mitiko eskailera, obretako eskaileretara, pasatzen dut oso gaizki. Oso gaizki. Eta badute, biek aman komunean gauza bat. Eta nik uste dut hori dela zergatia. Ezin dudalako kontrolatu. Ezin duzulako kontrolatu. Hori egia, hortik dator beldurra orduan, kontrola ez edukitzatik. Nire kasuan bai. Zaket, ni oso kurioso izan nuen bildur bat altuerarekin. Osa, nik 22 urtekin erori nintzen andamio batetik, pintorea nintzen, 7 metrotik eta, belaun hautxita, izan golpe bai, aurpegian eta hori. Eta hartu nuen bildur oso kuriosoa zan bertigo mota bat, nun altueratan nengoenean, nire burutik pasatzen zan segertatuko zan erorte. Osa, bidai hori erortzean. Ez zan bildurra bezala baizik, eta, bueno, ez dakit, irudikatzen nuen nola izango zan erorte, ez? Eta ez dakit oso kurioso, guen ja pasa zait, baina urte asko egon nintzen, ez dakit, gaztelu baten, oliteko gazteluan, igo, goitik begira, eta burutik lehenengo pasatzen gauza zein dan, eta nola eroriko nintzatekela, ez? Baina, behintzat, badakizu nondik datorren beldur hori, identifikatuta dago zein den beldur horren jatorria, eta zentzuzkoa da. Ze batzuk badaude, ez duzula ulertzen zergatik, baina batean beldur ematen dizu kolore horiak. Badago horrelako jende, ez dakizu zergatik. Zurea behintzat maiz? Hori ulertu, alet ulertu. Klaudofobia ditza, klaudofobia, mendako hau bat. Kriston klauna horratzean. Pasatu mamua izatetik klauna izatera. Hori, mamua izatetik klauna izatera, bai. Hor egontzan pixkat, estatu dautan mundara, ja 10 urte igual, atatzezala jendia mozorrotuta paiasos eta jendea bildurtzea jutezala, normal bildurra eukitzea. Hori baldin zure representazioa o buruan dakasun zea. Gertatzen da orain bai,
duela gutxi estrenatu zuten pelikula bat, Sydney Sweeney protagonizatua, monjena zan, eta monjak, eta beldurrezko pelikula bat, eta monjak. Eta orduan, klaro, oraintzuk ikusten duzu, hemen, 80 urteko monja gaixoa zure herrian, eta beldurra ematen dizu, emakumeak, dena iruditeriak sortzen duena. Zuri, esan duzu, altuerak Iruñe, ezta? Bai, eta azken asteetan, geratu naizenez ahotsik gabe, ere desblokeatu zait, beldur berri bat? Beldur berri bat, ahotsik gabe geratzea. Hitz egiteko aukerarik ez izatea. Mintzat aukeratu ahal izatea edo ez. Nahi dut hitz egin edo ez. Baina mintzat aukera hori izateko beharko dut ahotsa. Eta ahotsa ez badut, egia da komunikatuko nintzatekela beste modu batez, eta orain isiltzen ez naizen bezala, beste moduan ere ez nintzela geldirik geratuko. Baina pixkat, puntu aparte egiten, oso interesgarria iruditu zait, bai Zukeire eta bai Goiurik esan duzuena, iruditegia Estatu Batuetan, eta nik uste dut askotan, beldurra ere dela oso kulturala, daikuntza kulturala, ez? Nola saltzen den, adibidez, aipatu zuela Estatu Batuetan, filmen bidez, nola saldu izan duten, ez? Adibidez, hor ditugu slasher pilo bat pelikuletan, ez? Scream, obvio, badugu ere Destino Final, ez pixkat Mike aipatu duenarekin lotuta ez, eta ere da kontrola ez duzulako zu kontrolatzen, eta patuari ies egin diozulako nola bait, baina bai, egia da. Eta banatorona, aurrekoan esan nuen, uste dut badakidala, nola jakeatu dezakegun tarte batez beldurra. Estrategia bat beldurraren zat? Bai, a ber. Adi entzungo dizut, gero nere amari kontatzeko, gure beldurrak aipatu ditugu, baina nere amaren beldurrak kontatuko dizut, ze oso bitxia da, eta bere bizitza erabat baldintzatzen du. Eta da, berari duela urte asko, esan ziotela, denda, horrela, gauza txikiak saltzen dituzten, denda horietaren gauza txikiak eta merke, todo azien deitzen zirenak denak, ez baina, pestatan bizi ginenean mugaren aldontan bintzat, eta todo azien denda horietan, behin, bere ezagun bati, bertan, todo azien bateko beko solairuan, mai gainen batean etzan, eta organoak kendu zizkiotela. Eta hori kontatu zioten nere amari. Eta orain, nere amak, horrelako dendak bisitatzen ditu, baina ez da inoiz beko pixura joaten. Eskairak balin badaude, ez da geisten inoiz, bada ere. Eta orduan, bera joten da eta galdetzen du. Baina imaginatu behar dituela, ez dakit, behar duela erratza. Erosi erratz berri bat. Eta galdetzen du. Kaixo izu, erratzak badauzkazute eta, bai, beko solairuan, bale, zer ezagur, eta joan egiten da. Bera, egongo balitz, beha dagoen solairu horretan, bai, erosiko du erratza, oso ondo, eskerrik asko, agur, dena perfecto. Baina, joaten badet, esaten badiote, bai, edo zer gauzekin, joan, eta izue, urte betetze kandelak badituzue, bai, beko solairuan, aio! Eta ez da gai, orduan, bai, behar detnik, estrategiaren bat, arkakuso balin badukazun, zenik nire amari lagundu behar diot arazoa gainditzen, ze milaka produktu galtzen ari da, ez delako geisten. Igual hobe. Baina balio dion. A ber, aipatu duzu lehen Goiuri beldurra badela defentsa mekanismoa. Eta, horretan, mekanismo defentsen artean niretzat bat da barrea eta humorea. Orduan, ez dakit hemendikan badagoen Harry Potter zalerik. Bai, ni neu. Goiuri, jakingo zu, 3. liburuan eta 3. pelikulan badagoela momentu bat, Remus Lupin irakaslearekin, lantzen dutela nola egin aurre beldurra ematen dieten gauzei. Eta erabiltzen dute txizoa edo sorginkeria da ridiculous. Eta orduan, behin ikusten dutela, adibidez, Ron Weasleyri armiarmek kriston beldurra ematen edo sortzen diote, eta orduan ridiculous esan da, agertzen zitzaizkion armaren hankari patin batzuk. Da pixka buelta ematea. Orduan, nola
nola egin dezakegu, behintzat guretzako barregarri suertatzea beldur hori. Eta nola egin dezakegu, pues, probestuta eta gau beltzean pues, mozorratzeko aukera dagoela, egia da, pues, ez dela hemen hainbeste Halloweenen egiten den moduan, baina egia da ere nahiko edatua dagoela hemen, pues, nire proposamena da hartza gure beldurretako bat, eta horrekin lotutako pertsonaia batez edo egora batez mozorratzea. Bueno, gustatzen zait proposamena, Ez dakit benetan soluziorik onena den, baina bai izan daiteke, Iruña, gustatu zait. Adibidez, niri azken aste honetan gertatu den gauza batekin, pues, badago pertsonai bat beldur handia ematen didana. Dela, aliatu feminista. Hor, gainera, daukazu kriston baraja aukeratzeko. Bai. Oso, aliatu feminista gaztea, aliatu feminista heldua, aliatu feminista kazetaria, aliatu feminista politikaria, aliatu feminista aktorea, manifetara joaten dena, ez dena joaten, sareetan mezuak jartzen dituena, bai, aliatu feminista mota ugari daude, bai. Ze horrela mozorro gehiago okurritzen zaizkizue. Nik badut beste bat. Ez diot zentzua topatzen eta badago zerbait egiten diana barrenak nahasten dizkiatela. Eta dira Sony Angelak. Bai, ados nago. Maizuko dakizu Sony Angelak zer diren? Eta beida ze bildurraz jakita. Hobeta geratuko zara pixkat flipatzen. Sony Angelak dira. Horrela, panpinatxoak, ez egit, 4 zentimetroko... Gura ondio, Bai, grosora. Ondiago dia, bideotan txikiak iruditu zaizkit, panpinatxoak dira ume txikiak, biluzik daude, eta txapelak dauzkate, eta orduan dago, igual bildumak daude, orduan fruten bildumak, eta orduan txapela da marrubi bat, edo da mahatxa, edo horrelako zerbait, eta daude baita, beste bilduma batzuk, animaliak, eta orduan, buruan dauzka katu belarriak, edo horrelakoak, eta ikusten ari naiz, aurkitu dut, bai. Modan jarri dira, eta itxasten dituzu mugikorrera edo ordenagailu portatiera. Eta bestalda ipurde biztan, dago. Eta ez hori bakarrik, baizik eta ere poseak, ze nolako poseak dituzten, ez? Zuk ikusten duzuna, pantalla bat hartzen duzunean, da, aurtxo txiki bat, hola zuri begira, aurpegi, pues, askok saretan esaten dute, ke monoz, so cute, bai, eta gero ikusten duzu, pues, a ber, da pixka random bat, aur bat izatea, horrela begira, zuri, gaia, zu heldua, total. Eta bilusik eta gorputzaren posea ere da nahiko sexualizatua, dauka ipurdia kanpo, esan nahi dut ez da aur baten posizio naturala. Orduan, pues, agian Sony Angels, baina pixkat buelta eman da. Agian Sony Angels hiltzaileena, en plan, akatzen ditela. Eta joaten naizela helduen aurpegiak jartzen nire pantailan. Sony Demon. Neri zer gematen didan beldurra, erkakuso. Zer? Orain azken aldian, babarrunen prezioak. Beldurra ematen dit babarrunen prezioak. Babarruna, euri asko egin du azken hilabeteetan, eta babarrun gutxi dago, eta orduan beraz, zu azokara joaten zara, eta garesti saltzen dute. Agian horretaz mozorrotuko naiz. Babarrun poltsa bat, babarrun kilo bat, eta prezio hor jarriko dut. 19 euro kiloa. Eta horrelako zerbait, bai. Ez dakite iren bai, zuei zeo zer gehiago okurritzen zaizue. Zenik badutia gero bukaerarako azken gauza bat. Baina ez dakit horretaz nola mozorratu nintekeen. Baina, bueno. Ni bidegitaz igual. Osea, bidegi, bai, ezakit, peaje bat eta somozorrako nintzen egia esan. Nere bildurro diena guantxe momentuan peajeak dia. Duda gabe, baina.
mai zuri beldurra ematen dizute obrek, ez? Lanak eta... Normalian auzoan urtero mozorrotzen naiz, arakina bezala, arakina salvaje, basati bitako bat, eta mantalan zulo badago, nun txistorrak agertzen dira nire tripatik. Orduan benetako txistorrak ateratzen dira nire gorputzatik. Aurten ezin dek, gaur atxalden klase daukadalako, eta berandu iritsiko naiz etxera, baina, hori izan da, nire azken urteetako mozorroa, ez? Arakina, zakit, basati edo. Zeona. Ba, ere, egongo litzateke beste mozorro bat izango ziteken fondos buitre eta orduan putre batez, hola maletin batekin, edota Airbnb bat izan batez. Ze normalean hasten dira batekin, baina ja dituzte zakitzen bat pertsona, oiek. Edo, mozorro bat aurtengo gau beltzerako eta oso aproposa, Donostiko udaleko jakinarazpena. Mozorratzen zara Donostiko udaleko jakinarazpenaz, horri zuri handi bat, zulotxo bat egiten dio zorpegia horrean sartzeko, eta idazten duzu. Debekua afari solidarioentzat egian. Begira ze beldurra ematen duen horreko. Gaina okupatzea, debekatua. Hori da, bai. Faktura digitala egiteko aholkulari. Hori ere, bai. Tiket bai mozorroa. Tiket bai mozorroa. Bai. Lorgarri. Ideia pila bat ateratzen ari dira hemen, Eta azkenean da, vuelta ematea behintzat, gaizki pasako dugula, pasatzen dugu behintzat, gaizki baina barra egiten dugu. Ba, badago. Azken asteetan, beste gauza bat. Bai? Niri, kriston beldurra baten diala, baina ezakit nola egin genezake mozorro bat horren inguruan. Zu kontatu hemen mai eta ire sormen handiko pertsona dira, eta otuko zaien nola egin. Eske ezakit beldurra den abesti bat nola izorratzeari, edo emaitzari. Eta galetuko duze, baina Arkakuso, Iruñe, ze abestitaz ari zara? Ezakit entzun duzuen, EITB maratoiak urtero nola egiten duen, eta hartu dute, hemendikat talde nafar top onenaren, hau da nire talde gogokoenetako baten, eskutitza abestia, eta egin dute, zer egin dute? Bai, Idoia, zer moduz, beti bezala zute. Hau da, Martin Urrutia, Operazio Triunfon ezagutu genuena. Eta hau Leire Martinez, denon ahotan egon dena bolo-bolo ibili dena azken asteetan, Laure Jade bango bengatik. Itxasoko holatune, eskutitza ekarri dute, zure hitzak irakurtzen, gehiago naiz maite mintzen. Ba, ni ez naiz maite mindu bertsio honetaz, akaso eskutitzaz, mozorratu beharko ginateke, EITB-ra zuzendutako eskutitzaz, eta barruan sartuta, mesedez, EITB batetarako finantzak eta bikoitza, EITB biri murriztu, adibidez, ez? Baina, kontua da, gero ere, dago zati bat, aurrerago, originalean esaten duena, erantzuna, dagoela zatitxo bat, dakienak, abesteak ezagutzen duena, badaki. Bertsioan, nik entzun nuenean, esaten nuen, zeri sonatzen dit, nik erritmo antzeko adon beste abesti bat, sonatzeit, eta bakizuet zeri sonatzeit zidan. Zer? Badago anuntzio bat, denek gogoratzen dugula, dela, anuntzio bezala, baina lortu zuen, jendeak oroitaraztea, eta da, anima zaitez laguntxo. Hau da zatia? Ez, oraindik ez, ezta? Aurrerago. Bale, bai, anima zaitez laguntxo, Espainietan euskara, zatoz, pixka bat esmutxo, bai. Badu horren antzeko hor rapeatzen hasten den zatian, rapeatzen moduko bat egiten duela, eta bai, flipantea, nola izorratu abesti bat. Agian abestia pertsona berak konposatu du, ez dakigu? Ez? Nola konposatu, berez bertxio bat da.
Bai, bertsioaren moldaketa. Bai, hori da pentsatu. Animazaitez laguntxo egin zuenak, egin duela abestionen moldaketa ete berentzat. Bai, badu berezio. Bueno, ETV maratoiak orokorrean ere, ezagit, beste askotan aipatu dugu. Maratoiak orokorrean. Bai, maratoiak orokorrean beldurra ematen dute. Korrika egiteagatik nik ez diot zentzurik ikusten, osea, ez da bilabesa hartzeko bada ere. Eta hori azken aldean nik desente korrika egiten dudala bilabesaren atzetik. Baina, bueno. Baizu, Arkakuso, erabat ados nago zurekin, niri ere etzait bereziki gustatu bertsio hau, baina tira, askotan gertatzen da bertsioekin, hain ohituta gaudela, lehenengo, jatorrizko abestia entzutera, edozein moldaketak hasiera batean, ez zigula graziarik egiten, eta ez da egite, aian, hau, hainbeste entzuten balin badugu, ze maratoia oraindik ez da, abiatzen dutenean, behin eta berriz jarriko dute, leku askotan, aian, Arkakuso ohitu egingo zara, eta azkenean gustatu egingo zaizu. Ez dago nondik hartu. Badakizuekin konparatu izan duten, en plan, aukeratu. Baina, klaro, hemen sartzen da beste gai bat, esaten dizute, zein da okerragoa, hau edo hau. Eta, klaro, hor jartzen dira leian, urte luzez, leian egon diren bi abeslari. Direla Leire Martínez eta Maia Montero, ze beste abestia da, Mikel Erentxun eta Maia Montero egin zutena. Egia da, guztiz ados. Hor uzten dut. Bueno, Arkakuso, badator gau beltza eta guk aurrera egin behar dugu, ze irratxa berekin jarraitu behar dugu, eta gero joan bergara mozorroak prestatzera. Beraz, agurtuko zaitugu, baina behintzat hemendikaten eskutitza, jatorrizko bertsioarekin egingo ditugu urrengo minutuak, ados daude? Ados, super ados. Hemendikat, beti. La Furiarena esan dudan bezala entzun behar dela bai musika egiten eta bai hitz egiten, pues hemendikat entzun behar da, beti. Musu bat. Arkakuso, goaz. Zuretzat, musu bat, botila odoak eizu, hemendikat itxaso, antzear, dira iluze batean. Itxasoko olatuek eskutitza ekarri dute, zure hitzak irakurtzen, gehiago naiz maite mintzen. Hau ez da erreala. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Filosofia gaietan murgilduko gara, urrengo minutuetan berriro, eta esango nuke demoraldi honetan laugarren ez da kolpez, ez da? Maia Beitiarekin, zenbat filosofia katillo hartu ditugu bigarren kafean aurten. Laugarren bizita izango da, ez da? Bai, pentsatu dut bai. Zalantzan geratu nahi. Kontuz ez, behin erizain batek esan zigun, lau kafe katillukatik gora arazoak hasten direla. Bai, baino filosofia katilluetan ez dago beti kafea. Ez, ados. Ez dut hitz jojurik egingo, gure gaurko protagonista eta kafearen inguruan, naiz eta silabikoki eta bokalen erabilari dagokionez bururatu zaizkidan, baina jakian utziko dugu Sokrates jauna. Sokrates ondo?
Bueno, Kariñoa diogu Sokratesi, Maia. Edo kantzelatuta dago Sokrates. Zelan kantzelata, desklasifikata? Sarroio pixkatalek sardu bezala edo ez? Hombre, Platon berak traumatizabala ikusitxe ez. Ondo. Vale. Orduan Sokrates igual da Leire Martínez, gehiago. Ba, xelaike. Traumatizatu duen beste norbaiten biktima pixka bat. Hemen kasun Sokratesek traumatizaban beste bat. Beste bat. Bai. Orduan... Hemen kasun Platon izango zen Leire Martínez. Hori da, Platon... Bida, Platon eta Leire Martínezen arteko zubie badaukagu. Zego juri? Edo zein aitzakia baliatuko zenukezuk, La Oreja de Van Goghen azken kontu honetaz hitz egiteko. Nago kontu honekin, goiuri, zuek esaten duzen bezala, la jende gazteak esaten living nago. Living, zaude. Neue bai, living naz. Eskibitze zaite tematzarra. Temazo. Bia, gaur esan dute, Amaia Monteroren itzulerarekin espekulatzen eta denaia, badabiltza alakesi kontzertua zaize, eta norbaitek esan du, Jose hona izango zen, Donostian, La Oreja Van Goghen kontzertua eta telonero noken. Esan dut, ostra, gehiagi, jendea fin dabil hemen aria josten, Zego, Juri? Zuzean gaiztuarekin, orain niri hemen begira, Zu kantzelatuko zaitut. Ezin du Sokrates eta hipokresia ezin dira lotu nola bait, Maia, ez dago lotura bat. Zurigoa zara. Ikusiko. Igual lortuko dugu. Sokratesek dana argitxasunezan ero alde ilunik baukan. Ados, beraz badago hemen ere goiuri pixkat kotiorako espazioa. Baino, Sokrates aipatzen badugu, uste dut guzti hori dagokigula burura esaldi bat, eta gero zalantza bat. Izaten da, hau Sokratesan edo Descartesan, ozeintzan, ez? Horre izaten da, ez? Askotan, hau Sokratikoa zan esaldia, bai, eta borgeatzen gera. Baina berea da, ez da? Esaldi mitiko hau. Zein? Nik dakidan bakarra da, ez dakidala ezer. Bai, osondo. Hori Sokratikoa da. Bai, nik pentsatzen bagoitzean zalantza egiten dut. Zaizatik Sokrates eta Descartes hola nastu ite zaizkit buruan. Eze asko tartin. Bai, ez? Erabat sonidori dago, garaia eta korronteak ez dauka zer ikusirik, ez? Bai. Baina bai, Sokrates, Descartes, horre, Sofokles, hoi denak ja azten dian azten. Bai. Dena da ez bukatzen. Bueno, zergatik da orduan garrantzitsua Sokrates eta iritsi dago gana, ez dakit, erreferentziazko filosofo edo bezala, Maia. Bai, eta gainea berak ez banixe behidatzi. Dena da kontatutakoa. Bai. Tipo honek esan omentzun. Hau da pixka bat, mitika legin dorban hauek arginaroren txistea barea zebilanera, edo Ricky Martin txakurra eta mermelada. Nik ziurtatuko nuken, orain arte, hau esan duzen arte, bai, nik Sokrates irakurri dudala. Sokratesek ez zer idatzi. Sokrates pertsonaje morun, bai. Platonen pertsonaje nausixera. Claro. Baina Sokratesek ez banixo idatzi. Ostra. Ez. Wow. Sokrates da Harry Potter. Ikusten zergatik filosofo. Eta Platon, J.K. Rowling. Kabez, kantzela duta Platon. Transfobogatik. Adibidez. J.K. Rowling pixkat transfobo da, ez? Bai. Vale. Goiuri dago gaur ez dira komentario bat bera erosten eta orduan zalantza daukat, ni arioten naizen hemen gauzak asmatzen o zertan gabiltzen. Eske pixkat gaiztotuta etorri zara, eta beldurra ematen dit zure iruzkin batek ni zipristintzea. Eta orduan nabil pixkat. Nola zure hitzak ezin ditut neurtu. Ja, uste duzulako, botagodan baten bat izan daitekela zuk esandako zerbait. Ez. Zuk botako duzulako eta gero esango dutelako. Bigarren kafean esan dute hau eta hau. Eta ni ere banaiz bigarren kafean. Ja, kezkatzen zaitu. Zer jeta hukazun. Zer pegia dukan. Sentitzen. Ja. Bueno, Sokrates Harry Potter dara, esan dezu. Ni jango naiz bizitatik izaten, bai, ez, niri bigarren kafean esan diate, Sokrates Harry Potter dala. Baina, goiuriago kezkatutan iruzkinengatik, adi. Hemen arrisku epistemologikoa nina izan za. Vale. Sokrates, orduan, ez zuen ezer idatzi. Sokratesek ez banixi idatzi, eta egotezan, agoran, plazan, tunikiaz, mundu guztiaz berbetan. Berba, guzti txor-txor. Ni jubilatzen izan berdin. Berdin. Bai, ze gaina, danoi
Sokrates gaztetaz imaginatik kostetzen gazku. Zer, emoten duze Sokrates gizon zarra. Bai, berdina pasatzen zait, Benito Lertxundirekin. Datu, Benito Lertxundi, ontzungun ez da izemagarrenin Lord of the Rings ikusten, eta hor biharren pelikulan agertzen daba, izen aztutzen gazta. Zaldixan eta hor erregi... Aragorne. Ez, holako rubixo bat, hasiera baten posillute morun da, eta Gandalf juten da, eta askatu txen dau, eta jabarririk aztetzen da nin, Benito Lertxundi bara. Benito Lertxundi agertzen da Lord of the Ringsen? Bai, eta gero... Hori neskire. Bai, Arwen euen dan izena gondigan ez dutxo zegaz, jamaz azpidarri guzirot. Bueno, total, eta gero momento atzutan emoten dause Bizkaia maite komposatzen eta da bilela. Ebenengoan norbait esan duna, Sokrates, interesatzen zait, agian entzungo dut, agian selektibitatean galdetu ingo diote. Eta zoze ikasiko dut. Imaginatzen duzu aurtengo selektidaen Sokrates galdetu, baldin eta azterketa eredua inoiz aklaratzen duten, eta hori guztia, Sokrates galdetu da norbait jartzen dula. Nolabait azaltzearen, Sokrates bada Harry Potter bat. Eta hor, azten da garatzen bere historia. Bai. Guapísimo. Bai. Bueno, zuzentzaile ez neuken nahiko izan. Ero bai, zelago barrealgari. Ero bai. Tira, Sokrates, plazan zegoen, beti ezagutu visualizatzen dugu gure buruan pertsona heldu bat bezala. Bai, bueno, heldu ezati oso politxera bai, heldu. Vale, detxukotza hau heldu, bai, gaur egunin euskara esaten dana, bueno, gaur egunin ero euskara arkaikunez, bizar urdinaz, da ule urdinaz, da toga bateaz, da... Eta zetxeban berba. Esan birde bidar eskondu zala, seme alaba, gaztetaz Peloponesoko gerran parte hartu, Oplita Moro, militarra izan zan, baina gero berba txabakarri dikaten zan. Eta orduan, bueno, aia zan momento bat, Atenasko demokrazizi, baina esan birde demokrazi oso ahule zala, orduan, ez eukan nahiko sendotasunik, eta eritxeakon Sokrates peligro bat zanela, eta epaiketia hitzen, eta esan benze, jangoiko desbardinak inkulkatearen eta gaztik korronpiutearen, erixotza zigorra zibala. Orduan, Platoneko 20 urte ukazen. Eta Sokrates adoratxe ban, beran bisotzeko masu. Orduan, Sokrates kondena ben zikuta aztabelarra uste dut euskeraz. Eratea, hilein zan, eta Platonek hortik sortu ban teorisa guzti, nire ikaslik torturatxua zena, barriroik Sokrates moruko bat, modo injusto baten ez hiltzeko. Egia da, nik entzun da daukat, Sokrates pixkat elitista zela, bueno, egia da, egian ez duzu jakingo, baina, hau, teoria hau ezagutzen duzun, ez zuela ez erridatzi, beak bere jakintza soilik hau zabaltzen zuela, ze idatziko balu mundu guztiaren esku egongo litzake jakituria, eta bera hain elitista zen, etzuela hori nahi, etzuela bere jakintza demokratizatu nahi, eta orduan soilik... Ez dut uste, zeberan metodo bat dialektik izan. Berak esate banze ezagutzi barrundak hauela, eta hori ezagutzi ata enbirdoguela elkarrizketin bitxartez. Orduan elkarrizketi gauza bixi bata, eta biren arteko interazio eskatzen dau, idatzitxako berbik ez dakar hori. Idatzitxako berbiaz guk ezin jogu interaktua irakurtzen dugu eta geuketxen dugu geure pelikuli. Baina hemen bai de hartuemon bat. Eta horretxatxi Platonek beran obra gesinak elkarrizketa modun idatzi zitsu zen. Bale, bau kontatuko ziten agian Sokratesen heitar batek. Bai. Izan daiteke, badakizue badela ziklista profesionala, Guillaume Martin, frantziarra, kofiditaldekoa. Bera filosofoa da, filosofi ikasitakoa da. Hemen liburu argitaratu ditu, eta bitako bat da Sokrates biziletan. Filosofoen Frantziako turra, azpititulua. Ez dut irakurri, baina oren gogoratu nahi, zerbaitek sonatzen zian da bilatu dut, topatu dut. Guillaume Martin turreko ziklista on bat izan da, tipo, bada kirolariola, ez da egit, xelebre xamar bat, ez? Goimaiako kirolari, oso goimaiako kirolari, eta era berean liburuak idaztea ez da osoikoa, baina filosofia liburuak idaztea, eta turra eta Sokrates nahaztea, ez da egit ze kontatuko duen, baina... Originala bera bentzat. Originala bentzat, bada, bai. Nik esan berdot klase neukine banela Sokrates izeneko bat. Bai, hombre, horreaz izenaz, ja, ez eukan aukera geseirik, ez inzan ingenieru izan. Eta gainetik, akordatenaz, klaseko bateaz berbetan, eta neure pisukidi.
aurren, da nire pisukidi esan filosofiak beste gauza bate bilen ikasten da, ez ban ezautzen. Eta gu errotan, bai, batzu Sokratesea zegoen itxan, eta esaztan hau da, ez esan, esan betza Sokratesea jaute besti, eta nire pisukidi flipaten esate ban, bisik egongo bazan morun berbatzen dabe. Nik, esan duzunan, harritu egin naiz, kontatu naiz, nuela lagun bat, Mexikon, hiltzen, minbiziaz. Baina Sokrates izenekoa, gero berak ez izena Sokrates Zambora, rokaren maitalea zelako eta bar, baina izena berezkoa Sokrates zuen, gura soi ala otu zitzaietako. Egongo dira batzuk, egia esan. Kirolariren bat, futbolistan batero, ez da? Bai, baina guzet, abizena izena den Brasildarra, ez da? Bai, badak izuen futbolarekin pixkate, enabiela oso atopeia, baina... Bueno, guk deitzen gintzen Sokra, eta klasetan bai Sokrates erakustoten, Sokra, jazta, lagun hartin morun. Gaue beraz plazan kontaten egongo baginan morun. Sokrates Brasileiro Sampaio da Sousa Vieira de Oliveira. Sokrates badok historia bat oso potentea, eta da, izan zela oso futbolista soziala, eta Brasilen politikoki oso implikatua. Akaso beste batean erreportajate egiteko mendikampo futbolista xelebre. Eta beste, izenak zemate hartu markaten gatxu. Ja, bai. Pila bat. Bai, imaginatu ze intensoak garen, izen... Bueno, izan arruntak igual nik, zuek ez. Izanak ez dira oso arruntak. Baina imaginatu Sokrates izena jartzen dizuela. Intensidadea handitu ingo, da, ez? Bai. Intensito total. Bai. Bueno, Orioko Sokrates ari gara entzuten. Benito Lertxundiren mirotza. Baina Platonen trauma hortatik abiatu gara, eta hor geratu gara. Uste horrek gehiago garatu behar du mailak honen inguruan, baina batez ere iritsi nahi dugu Sokratesen alde ilunera. Hombre, duda baik. Baina ez dakit hor Platonen trauma horrekin eriotzera kondenatu zen zerbait gehiago kontatu behar dugun edo. Horretxei eskerrak sortu zenela filosofia. Sokrates ez benil, Platonek igual idazteko preminaik ez baneukiko, Aristotelesek ez baneukiko isesateko, eta gure ikasilik igual hobeto biziko zin. Ez da gutxi, Sokrates hil ezpaldute, etzan sortuko akaso filosofia. Badauka bere... Sokrates hiltzearekin jaio zen filosofia, eta horrelako tituluak. Bueno, presokratikuk zen, baina bez, Sokrateseaz lotzen da izena. Sokrates ez presokratiko egia da. Wow, ze hona. Bueno, eta sofista gero, hemen... Nik barei zuk zer nahi zu, zu nahi zunera nik txaskarrillo. Sokrates txaskarrillo. Eta apropos ez neban idatzi, ez neban spoilerrik emon. Vale, ados. Eta hola nin jakin minak bultzatute, ez da txinera ondagatenera betiko dilemia ondaruta ergerratxu euskara bat unen berdoten. Ondarutarrez. Vale, bai, ez da akademiko, vale. On urte asko, gaztin itxala, ez da moten baina bai, neue moten dause batzutan Andrazar jaso nitxala. Universidadea etorri zan, morroi bat, itzaldi bat emotea. Eta esan, Sokratesek zer jaten zuen. Original eritxi askun izena eta jonginan entzutea eta denpora guztien galdetze banez. Zer jaten ban Sokratesek, eta danok, dieti izango eskulagun, ez? Kalorixa, ero feta jaten baban, ero musaki, ero zer jaten ban. Eta atzen eguan idei izan, Sokratesek ez baban biharrik etxen. Egun guzti plazan berbetan pasaten baban. Nundik atate ban bizimodu. Zegaina, hoxe, bi andra, seme alabak... Ez dala mutil zar bat, sarnia zarra janda jazta nahiko. Horren atzin zer da. Erdago. Eta, berante hori izan, gero Atenasko demokrazixin kontrako jente bateaz, Alcibiades, moruko Alcibiades beste pertsonaje historiko oso interesgarrixe, eta beste olako diktaduria simpatixi eukenakin eta mobiuten zanela eta arek finantzixate benela. Eta arei esker jate bala, eta haren masan jate bala. Eta ordunde, ostras, hor bada kontraesan bat, ez? Sokrates suposaten da, beti legin alde dala, eta legi respetateko esaten da. Hau de Platonek esaten da bena, Sokratesek esaten bala. Bai. Eta alako baten esatezku, planteatezku galdera bat oso interesanti dana, ez? Biharrik egin baik, familixe zelan atate ban aurrea. Gogoratu, Grezi oso matxistizala. Eta andrak kasi rekluta eta bizi zenela etxitan. Plantatu izan diren Grezian bazeuden realitate homosexual edo bestelakoiek, benetan egiazkoak izan dira, Grezia oso matxista zan, baino etzan homofoboa,
Zagitor... Nik gauza batzuk irakurritxuaz, baina nik ez dai birdan beste horren ingurun berbaitxeko. Sokratesen horien gorotez, ez dakate ezagutzaik. Pentsatu testu inguru batzutan baietz, onartzen zanela, baina ez edo zelan eta edo zeineaz. Baina bazan matxisti, adibidez emakumik ez eukelako politikan iselako zer esanik. Esklabuk ez euken modu. Edo kanpotarrak, polizegin parte hartzeko, izan bezan, gizonesku, bertan jasu eta aski. Eta Sokratesek bi andra eukitxe eta andrak ezin benela biharrikein, bera familia honeku zan, baina idan beste zeme alabaz, zer? Amak mantente zituen? Supostat da gizonak, baina bera, plazan beti. Eta, azkanin, galdera bat egin beraie morroia eta esan etzan, benetan demokrazixin kontra eguan, erolako teoria konspiranoikukin bat etxen baban, zatxik ez ban eskapa. Osa, kondena benin gaba kartzelan pasaban, eta goxin beran buru hilbirri xaman, ez da? Eta gabaz, kontixu lagunak eta esatzen nahi bozuzkapa, zaindari xerositxakau, batel bape bai zeure zain ja, junsatxez beste isla batea, eta Sokratesek erabakiban bertan gehatuko zanela ezetz. Osa, berak defendiutaku betengo bala. Ze bestela nik esatean, nik legi errespetaten barot bakarrik komeni gaztanin, ja sinesgarritxasun guztik galtzen da, ez? Legi beti errespeta berde, alderanin eta kontraranin bebai. Eta orduan, morroik esan dako teorixi neurri handi baten jauzitzen da, baina nik ze jateban Sokratesek hori beti gatu azta burune. Eta holan, bada horre mistixu. Ies egin izan balu, pixka bat bere atalaia moraletik eroriko litzake. Hori da. Ez genuke beran kontrako erreferente gixartuko, claro. Errezoi motetzan. Noski. Dolominak. Mendik, Sokratesentzako. Llorona, negro, pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante pero sabroso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante pero sabroso. Hemen gidoian gauza asko ikusten ditut maia. Eta dendenerako denbora ez digo mango, baina nik leheno epistemologia ipatu dut, baina enekien gidoian agertuko zenik. Badakizu, kazetaritzan eta epistemologiak izaten dora lako pixua eta asinatura bat egoten da normalean, kodigo deontologiko eta epistemologikoak eta erabiltzen dutola pixka, baina errez, ez uste epistemologian ikaragarrizko osnarketak egin ditu danik, kazetaritzako kodigo epistemologiko eta batean hemen ikus, eszeptizismo epistemologiko eta relativismo morala gain ditu. Uepa. Hori pentsatu saltza... Potoloa da, ez? Horretako sofistak esplika berdiz, eta gaur sofistak handi pasan gau. 5. filosofia saiorako. Hau azterketan ez da sartuko. Ados. Aste hontako azterketan hau ez da sartuko. Hobeto hori da. Ados? Baina berbain gau, Sokratesei zer zordotzauen. Independientemente ze jate banero ez ban jaten. Hori da, saron, igual zor, berak zordu oskalo, ze zorra gutzi zituen, eta baina tira, bale. Pentsamenduaren historiak edo filosofiarenak zerbait zor dio, ezta? Eta ni pentsatu eta hasieran aipatu dauen esaldixe bakarritai ez datxela ixe, beran tokixe monbitzauela eta beran balixu monbitzauela. Ze askotan kosta etxen gazku ez daki hauena aitortzi. Eta dakabolako joera bat, suposizioekin, susmukin, iritzixakin, ja egixe izango bazen morun esateko, nik hori barai, ez hau miskat. Zuri iritzi bat, ez da ezagutza bat. Orduan, Sokratesek esaten da bena da, lehengo pausu dala, jakintzu izateko lehengo pausu dala, onartzi ez daki hauela. Nik jakin ez dai. Eta hori, onartzen duen momentun, algazela benetan ikasten hasi. Eta egirako bidi, hoxi izan berdala. Orduan, antikuñadizmune ez aldixe. Ze danok ezautzen dugu,
jakin baik, hau handi, berbatxen dabenak, eta errezoi guzti ukiko baben morun. Asko. Izenak esaten hasiko. Ez niamatxo. Bueno, eta badaude gai konkretu batzuk, zeinetan inguruan gainera, mundu guztiak dakien asko ere. Hori badauzkagu gure bizitzako alor batzuk, non mundu guztia oso aditu garen, esango dugu, kritika hola kanpora duotatzeko, ez? Maite dut ez bat eipatu ezaket. Bai? Azkeneko egunetan gertatu zait, hitzaldi baten bueltan, Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat adituk emandako hitzaldi batean, adituak dira, hasteko, horretan jarduten dutelako, beraien ofizioa ikerlariak dira. Zer arlotan zan? Zerikusia zeukan, ibaiekin, sedimentazioarekin, erreken urak, uholdeak, horrekin. Lau bakoitzak bere lauak adituak, lauak unibertsitateko ikerlariak eta urte askoz horretan jardun dutenak. Eta ezagun batek, antza denez, ezagun bat, ez zegoen ados aditu hauek esan zutenekin, eta orduan bere iruzkina zabaldu du WhatsAppez, inguruko zabaldu bidali dugu, eta adituak idazten zuen bakoitzean komatxoak jartzen zituen. Eta sekulako amorrua eman dit, esaten zuen, Euskal Herriko Unibertsitateko adituak esan du ezin dela hau eta hau egin. Baina nik uste dut aditu hauek ez dutela kontuan hartu ez dakize. Ze, klaro, gonbidatu dituzte adituak eta, ze amorrua eman didan, ze pertsona honek uste du lau aditu horiek baino gehiago dakiela, eta ez, berarentzat ez da nahikoa kontrako iritzia plazaratzarekin. Azpimarratu zalantzan jarri behar du besteak adituak direla, eta sekolako amorrua eman zidan, eta esan, haien irratian aipatu behar dut, eta orain arte ez dute aipatu, eta hausia izan da momentua. Sokratesek eluke inoiz aditu bat zalantzan jarriko. Edo adituai galderaken gotzan jakitxiko benetan adituran edo ez. Nik gai honekin lotuta ez, zuk aditu batzuk benetan aditu diren zalantzan jar dezakezu, balnieta argudiatzen balin baduzu, gai honetan aditu izatea, ez da hau, uste dut behar dela ere, hau, eta horregatik uste dut pertsona hauek ez dutela zilegitasuna ontarako edo hartarako. Eta gero, irakurle bezala, egon zaitezke ados, horrekin edo ez. Baina egia da aditu hitzak komatxo artean jartzea badala pixkatola pasibo-agresibo, ez? Ridikulizateko oso modo merki. Zendotasun ipaik. Eta justo filosofian kontraku bilatzen dugu. Eta honeaz lotute, zer daki hauen eta ez daki hauen eristen gazta, eta, alegintzen az ikasliai esplikaten identidadiaz lotute, gu segun zerreaz identifikaten gazen, eta ninaz datxena, ez? Eta dai, orduan, ez datxela onartzi asko kostako gazta. Eta nire balixu jakitxin bada, ez ingoroton hartu ez datxela. Eta askotan ez da baidatzeko orduan bebai, nik errezoida katela edo nik benetan datxela defendiuteko amuerte jungona. Eta jaztot ibiliko ez da baidi aberazteko, ikasteko, hori ez, lehen komentaten une gauza dialektiko modun, sinoke nire helburu bakarra da errezoida katela erakusti. Eta azkanin hori oso desgaztean dixe dela, ze gu identifikaten bagaz, zer daki hauen eta geure ideiakin eta geure iritzixakin, aferrako gazda, agarrako zau geure energia guztiaz. Eta esatetzet ikasliai, gu ez gaz bakarri gure ideiak, gu ez gaz bakarri gure iritzixak, gu hori baino gehiagoa gaz. Orduan, ez teixe pasaten zo zer esparaki hau, ez teixe pasaten zo zerraz oker bagaz, laga juten. Ninaz iritziz aldatu aldaben pertsoni. Ninaz gauza batzuk dakizena eta beste batzuk ez dakizela onartzeko gaidan pertsoni. Eta oso askatzaile hori. Kristona. Sango nuke. Uste dut, Goiuri, azken hausnarketa honekin agurtu ezak egula maia behitea. Ze oso oinarrizko hausnarketa bat dirudi, ez? Ola, idatzita errexulera daitekena. Baina gero,
hausnartzeko ere asko ematen duen hausnarketa. Bakoitzak bizitzan, jakintza, ezagutza, interesa, beste... Identidadik, geure posizio beste naurrin. Nola kudeatzen ditun, eta... 40 urte kosta gazta, eta, gustako lezake nire ikaslik, albadot neuso zerraporta beste eurake 40 urte birrixati. Zuera nahi patu zuen Benito, baina Xabiera Murizari izan daiteke pixka Sokrates. Men Jon Maiarekin itxasuari begira. Xabiera Muriza gehiagoa Karl Marx. Baita. Egia da. Marxek gehiago jaten zuen Muriza baino. Entzuleok itxasuari begira jarriko gara horrengo minutuetan. Hemen nahastu ditugu bi Sokratesa referentzia, edo Sokrates eta Marx, Benito eta Xabiera Muriza, eta nor nahastu ditu, eta Jon Maiak kantu bat garan. Maia Beitia Agirre, plazer bat gaurko ere, eta urrengo kafe filosofikorako itzortatuko dugu. Duda baik. Nola haizea urrazalean eguzkiaren irteran, nola kaioak zora bioan itxasen bata bezperan, pentsatzen nagoku ere berdin ibiltzen ezote geran. Susmoa daukat patua, bera itxasua ezote da. Libreta zabaldugu aurrean, baina ezin dugu edan. Herria sustraietatik tiraetan gora jaso, jarri kantauri aurrean eta mantendu zutik arizo. Ispilu hortan ikus gaitezen herriz herri auzoz auzo. Zauria gazez erreditzagun malkoak urez eraso. Sanota libre irla txiki bat salbatuko da akaso. Azken arnasa eman nahi nuke eguna hiltzen ari da. Azken arnasa eman nahi nuke bertsoak entzuten dira. Azken arnasa eman nahi nuke kantari natorrerrira. Azken arnasa ematen dugu eguzkitik eguzkira. Azken arnasa eman nahi nuke itxasuari begira. Azken arnasa eman nahi nuke kantari natorrerrira. Azken arnasa ematen dugu eguzkitik eguzkira. Azken arnasa eman nahi nuke itxasuari begira.